egun asko dira guretzako refortzatu egiten da lantaldea bai. Udaran botatzen hasten gara nobedadeak. Orduan, ez dakagu halako estresik, pixkanaka abuztutik aurrera sartzen juten dira. Problema generalean bergaitalpenekin dakagu. Hori da, azkenengo momentuko erabakiak, liburuak Durangon egon behar du, eta azkenengo momentuko gozak ere badaude. Bueno, guk dozena bat nobedade izango ditugu helduen literaturan, eta horietako erdiak ja eginak daude, baina egilek gehienak ez dituzte ikusi, eta beste erdiak eskuartean dauzkagu, eta horiek izango dira datozen asteetako gure lana. Durangori begira jendeak uste du, justu Durango bezpera izaten dela, ez da? Adibidez, saiatzen gera, urriaren bukaerarako dana inprentan egon dadin. Hortik aurrera, jendaurreko aurkezpenak eta prentsaurrekoak eta publizidadeko kontuak izaten dira. Saiatu behar dugu liburu eta disko guztiek beren tokia izan dezaten komunikabideetan, dendetan eta bar, ez da erresa izaten, Erakusmaiak alokatu edo reservatu egin behar ditugu, lantxandak antolatu behar ditugu Durango bertan, liburuak egon daitezela ziurtatu behar dugu, Durangoren ispilua edo Durango hor daukagula, etengabe.